Kaixo, Iñaki! Kaixo, txeldon. Zengur. Ba, ondo, izan ondo, hemen txesan dizu, nervioso, xamar elkarri zitatik, baina ez ondo. Laite, esan diona. Hemen oso no pasatzen dugu. Bueno, pelota ya. Nola ez, aleurikoa. Nola ez zinan pilota. Ba, pelota mondon, bueno, alegi berez nahiko herri pelota zalea da, hor nahiko nabarmena izatea, nik uste Euskal Herri txikitan pelotako transmisioi nahiko natural gertatzea dela, gu lagun arten, gure kuadrilan esate bateako, tenok nik uste probatu dugula eskupelota, futbola eta beste kirol batzutaz aparte, igual nire kasun, afizioa oaindiken gertu gotiko jasenun anahiengatik. Gu bi anai geha, beha nire anai 5 urte zaharragoa da ni baino, eta beha pelotan ibiltzen zen, eta hor nahi tokatzea izaiten, bere entrenamentuta jutea, geho asteburutako planarek askotan frontoi aldetik, eta nik uste behan gandik asko etorrez izaitela. Bez, nola, ez zaudez mundoi. Ez, egizan fiskala zaila. Zerren duzu pelota. Jo, galdera ona, egizan asko mende, azteko eman dit gozamena, netzako txikitan, da oaindik parte baten segitzeko izaten, pelotak eman dit jolasa. Ez dakit, jolasa baino gauza hundigoik egon lehiken. Eman dit jolasa, gero eman dit lanbidea, ogibidea ere gaur egun eman dit, pentsazte zeian esaten, gero baita ere eskola bat izan da netzako, gu pelotan gauza asko ikasik, gu frontoien ordu asko, kontrariokin harremana, launek eman dizkit baita ere, hor porrotak kudeatzea, irabazitako nola bizi, izan da baita ere, netzako eskolaz, etxeaz, lagun arteaz gain, beste eskola bat egin. Nola ez da, zatilago, zu pelota hasiko zinen, afizio bezala ez, demoa pasa bezala eta nola ez da, hortik profesional maila jausteko pauso edo ugaltzoi. Nire kasu nahiko, esango nuke, ez ziala sakrifizioik eskatu. Egi da, ni entrenamentukin da beti esango nuke izan naizela nahiko serioa, baina ez da sentitu izan baina lanik eskatu egiten. Nire afizioa zen, oso afizio bezala bizi nun, gaina nire sentsazio gustoko gauzua zen. Eta orduan etorri zen nahiko natural bezala, ondo moldatzen nintzen, igual ondo moldatzen zen gauz hortan gaina, gusto sentitzen zen, eta gero aukera eman ziaten profesionaletako, eta hor, igual gauze aldatuk, ez da, ikustezu, jende gehiago seitzeu, galdu irabazi, arreta gehiago jartzi duzu baita ere emaitza, eta hor nire kezkatako bat bazan, ezin hola gozatzei utzi ordu arte bezala pelota ez da, eta igual momentum batzuk eukitutenak bezala txartxo, baina nik uste sehitzetela nahiz eta lanbidea izan lehenko afizio horrekin bizitzen, da hola izan dugu nahi dugu. Esan diatu, pelotak zer eman ditu, baina zer da pelota zubetzat. Zekulago, eman dute gallina, galdera gallina diala, baina ez dira gallina. Zer da pelotan ezako? Igual erantzuna abankomuna daukat, baina... Pelotan ezako... Ez dakit, ni beti izan naiz oso kirol zalea, orokorren. Nahi kirolak, probatu dut atletismoa, futbola ez da izan, eta orduan, betiko galdera izan da, zehatik gustatzen zaizu, galdera hori erantzuten oso zaiaz, askotan gustatzen zaizu zerbait, ez dakizu zehatik gustatzen zaizu. Ez dakizu, hori
Hoi da, orduen nuke jengo esaten zati gustatu zaiten, da gero, hortatik aparti bar pelota, gutzako jondan, beste mundu bati lotuta, igual, Euskaldun munduari lotuta, etxetik jaso dugu beti, nire atxonamonak esate bateako, behantzako, kasi esango nuke lanai ustezien momentu bakarra izatezala pelota partida ikusteko momentu hori, eta orduan, ezkenek kirol bakoitzak dauke atzetik mundu bat, ez da, kultura oso bat, kirol hortan barneratzen zuen, oire jasotzen dezuna, eta nire kasun, pelotakin aldi beren jasoet, hor mundu oso bat, Euskal ondarekin lotutakoa, nik uste beti transmititu duela pelota eskolatik, eutxi behar digun zerbait dela, eta orduan, gustoko kirol bat izateaz gain, bai esango nuke eukidula balore erantzi hori dena. Ez da gutxi? Ez da gutxi, goazen zugen debuta. Bai, goazen naiz? Noiz ez da, okeko fideatuta ibilunen, eta naiz asko informatu. Aurreko galderak egin batezki zaitxia marrak, zailera hau, eski nire datekin da nahiko txapuzeroa nahi, eta guztet, goatzen naiz, ekainen izan zela, baina egune nuke jakingo esaten, bai. Zemerzute ezen ditu. Emeretzi urte bezala, Oain bai. zenbait. Oain 25. Oain dela zeiun. Oida. Osea, 2014 izan zen. Hala izango zen, bai. 2014ko ekaina. Bez, hemen dena zehaztu. Marka zuk ez egitea, nik ez egitea marka da. Non izan zen. Tolosa, behoti gara. Behoti gara, apa Tolosa. Apa Tolosa, oida. Eta nola gogo batzen zu egun nun. Goatzen naiz, alde batetik, asko esperotako egun bat zan, gaina igual lehentxio debutatuko nula uste non, baina gero gauz batzungatik atzeratu intzan, da orduan gogotxu neon, baina uste denula lortu egunen bertan gozatzea. Hoi goatzet, ze aurreko egunetan gaixoten izen, bai, baina igual beste partidu bat utzizten ezake, atzeatu dana alakoa, baina debut bat, aspalditik jarrita dago data hoi, eta ezin da mutu ez da, eta orduan nik guatzen naiz, junitzela, erdi gaixo eta kezkakin, da orduan jokature, nerbiongatik jakinda erdi gaixo neolatzea, enun ondo jokatu, mogun baten hasi beharra zeon, guatzen partidu guatzeko modukoa zan jokatu genunan gaten, ni beginokin jokatu nuen, da ez beginokin ez, Albixukin, Pablito beginon kontra. Debut handi jarri ziaten, da enun gozatzea lortu. Urrungo partidu askuz politia hau izan zen. Pelota zakabute, ikasi duzu zerbait, edo orokortu ikasi eta Bai, hor nire ikasketakin gertatzen zaitena da, oso jakin handiko pertsona kontsideratzen naiz, hasten naiz ikasketekin, da gero bukaera ematea kosta itizei. Oso identifikatu da zentzuna, nire gana urtezuzen jakitea, baina beka azte uraitzai nola badakizu bukatuko zubala akomodatu izazea. Bai, exacto. Ala pasatu zai, bai, abi horren. Nik filosofia ikasketak hasi nituen. Bai, hemen Donostien, eta esango nuke, nire pelotaz den, nire beste pasioa hoi dala, eta, eunen baten bukaera, ematen. Irago bidezu, el mundo de Sofía. Ez dut irakurri, baina ez, hainbeste jendek komentatuit, lehetu behar genuke gari bat. Zergatik galdetu duzutau. Oida. Hemen
Espazio, zergatik badauka. Me gustatzen galdera experimentalak. Eta jende askok arloak banandu egiten du gukosteakoa oaz, guk nastu egiten ditugu. Eta galdetzen dizut, asmatu behar baldin batu, asmatu lasai, baina zer lotura egin behar nuke filosofia eta pilota benetan. Ufa. Asmatu oza. Pizka sentipen eduketa. Ez dakit. Lotura egingo nuken. Pilota behar badauka filosofia benaz edo ikusten zu filosofia benaz jokatzeko eran. Bai, igual jokatzeko eran, baina esango nuke orokorren gainontzeko gauzuztikin bezala, hori nola bizi, pelota beste gauzek bezala nola bizi, azkenen filosofia orokorrago batek markatzen du, eta dudaik ez da horrek, nola bizi horrek gero jokun eraingo dula. Hori dudik ez da. Bai, geho, eta nik uste, igual, bai, ez dakit filosofikoki, baina psikologikoki, norbere sentimentu joera, galtzeko garaien, kirola eskola handi bat dala, askotan gertatzei gauzek oso muturreko dienak, edo oso, ez nola esan, epikok, edo egun batzutan irabaz itxezu, bezetan kaldu itxezu, oso, ez dakit, gero irabaztezunen oso kohoran jartzen zaitu igual, galtzezunen alderantzien urrazpin, da orduan, hori nola kudeatu psikologikoki eta nik uste eskola handi bat dela. Eta bai, hor, asko fikatzen nahi zuan ere ingurukokin, bakoitzak nola bizi duen, kompetibidadea nola bizi duen, jolasen nola bizi duen, hor bauzket eredu moduko batzuk, eta gure etortzeiten, hain nazten, lehen izan dezuna, hain nazten dena. Hobeto, hemen naztetan gustatzen zepeko, eta esko ikaspen egin zergatik asmatzen eztea momentua, baina egia esaten eztea, osea benetan sentitzen dutuna, eta hor zaukuntza da edoan, bainatik mila Eskerrik asko zuri gonbidatzeatik, egiten. Mirareko diago, mozo handiga, gube ikusi, Vale.